Lino Plaza arkitektura, proiektuak eta obra zuzendaritzak, bizitzak, nabeak, urbanizazioak, zaharberritzeak, lokalak, portalak, igogailuak, legalizazioak. Aholkularitza urbanistikoa, konsultak, dokumentu teknikoen garapena eta tramitazioa. Profesionalendako eta partikularendako aholkularitza teknikoa, aurrekontuak, zertifikazioak, obra neurketak, lur neurketak. Eraikinen azterketa teknikoa, eraikin edo bizitzen zertifikazioa energetikoa. Briko baztan, pinturan, eraberritzeetan, etxe aurreetan eta pladur instalazioan espezialistak. Zura zaharrak lixatzea eta zahar berritzea obran bertan edo lantegian. Isolamendua eta insonorizazioak. Astelehenetik ostiralera urte osoan.
Paolo Amaro è sentito coordinare la propria e una gente o che fare che tenga la cultura a tutto a tutto le sue ordinano su che la e quello che oggi mamma da fuori su spirito nasciuto di Gesù Cristo, ma che lo faccia
edo dena dena, Lino Plaza arkitektura proiektuak eta obra zuzendaritzak, bizitzak, nabeak, urbanizazioak, zaharberritzeak, lokalak, portalak, igogailuak, legalizazioak. Aholkularitza urbanistikoa, konsultak, dokumentu teknikoen garapena eta tramitazioa. Profesionalendako eta partikularendako aholkularitza teknikoa, aurrekontuak, zertifikazioak, obra neurketak, lur neurketak. Eraikinen azterketa teknikoa, eraikin edo bizitzen zertifikazioa energetikoa. Briko baztan, pinturan, eraberritzeetan, etxe aurreetan eta pladur instalazioan espezialistak. Zura zaharrak lixatzea eta zahar berritzea obran bertan edo lantegian. Isolamendua eta insonorizazioak. Astelehenetik ostiralera urte osoan.
Elkarretatik tira, tira, ta tira, elkarretatik tira, tira, ta tira, konponduko dira. Olentzero trastoa basora joan dira, bidean galdu eta haserretu dira. Olentzero trastoa basora joan dira, bidean galdu eta haserretu dira. Olentzero kastoai buzanetik tira, astoak olentzeroi gerrikotik tira. Olentzero kastoai buzanetik tira, astoak olentzeroi gerrikotik tira, tira, ta tira, elkarrera tira, tira, ta tira, konponduko dira. Olentzero kastoa basora joan dira, bidean galdu eta haserretu dira. Olentzero kastoa basora joan dira, bidean galdu eta haserretu dira. Olentzero kastoai belarretik tira, astoak olentzeroi raketatik tira. Olentzero kastoai buzanetik tira, astoak olentzeroi gerrikotik tira, tira, ta tira, elkarrera tira, tira, ta tira, konponduko dira. Urtaro zuriko emakumea, eskarmentuzko artzainandrea, euskaldun guztio dugu begiko, maiteko dugu beti betiko, maiteko dugu beti betiko. Mari Domingi, goxoena, goxoena. Mari Domingi, ausartena, ausartena. Mari Domingi, ezkiena, ezkiena. Mari Domingi, azkarrena, azkarrena. Beldurru xalari gaur ilunetan, ondoan dela dirudi benetan. Urtaro berde urdin tamarroia, Mari Domingi nahi dut ondoan, Mari Domingi nahi dut ondoan. Mari Domingi, goxoena, goxoena. Mari Domingi, ausartena, ausartena. Mari Domingi, ezkiena, ezkiena. Mari Domingi, azkarrena, azkarrena. Urtaro zuriko emakumea, eskarmentuko artzainandrea, euskaldun guztio dugu begiko, maiteko dugu beti betiko, maiteko dugu beti betiko. Alaken txiskun, ala pikula tumbaile, erresumela pikula tumbaile, saskamiaen goze. Alaken txiskun, ala pikula tumbaile, erresumela pikula tumbaile, saskamiaen goze. Aizideo, ikusi duzu ezera joietan hartzaia, hartzain txiki, hartzain handi, hartzain mutur leuna, hartzain txiki, hartzain handi, hartzain mutur leuna. Alaken txiskun, ala pikula tumbaile, erresumela pikula tumbaile, saskamiaen goze. Alaken txiskun, ala pikula tumbaile, erresumela pikula tumbaile, saskamiaen goze. Aizideo,
artzain mutur lehuna, artzain txiki, artzain handi, artzain mutur lehuna. Igual da Maialen, igual da. Lino Plaza arkitektura proiektuak eta obra zuzendaritzak, bizitzak, nabeak, urbanizazioak, zaharberritzeak, lokalak, portalak, igogailuak, legalizazioak. Aholkularitza urbanistikoa, konsultak, dokumentu teknikoen garapena eta tramitazioa. Profesionalendako eta partikularendako aholkularitza teknikoa, aurrekontuak, zertifikazioak, obra neurketak, lur neurketak. Eraikinen azterketa teknikoa, eraikin edo bizitzen zertifikazioa energetikoa. Briko baztan, pinturan, eraberritzeetan, etxe aurreetan eta pladur instalazioan espezialistak. Zura zaharrak lixatzea eta zahar berritzea obran bertan edo lantegian. Isolamendua eta insonorizazioak. Astelehenetik ostiralera urte osoan.